Amatxo daukat bi notizia, bat ona eta beste bat txarra. Lehenengo ona eta gero txarra. Ona da 10 bat ateran detera matematikan. Oso ondo, eta orain txarra, gezurra zela. Mutil bat kiosko batera doa, eta kioskoan dagoenari esaten dio. Pipak, zerezko beltxa bat? Zer esaten dio, irakasle batek ikasleari. Norbaitek daki zenbat hezur ditugu gorputzean? Bai, nik 206, baina atzo dizun esan 205 genituela. Ja, baina atzo oliba baten hezurra tragatu nuen, eta orain bat gehiago daukat. Zer egiten dute bi barkos odeietan, txubaskos? Zer esaten dio elefanteri beste elefanteri jan mesedez. Aita, ikusi dezaken telebista? Bai, baina piztuta ez. Zer da gauza bat txuria, beltza eta gorria. Dalmata bat zerampioiarekin. Joaten da pertsona bat denda batera eta esaten dio dendariari. Jartzen diazu burutxerri hori eta dendaria esaten dio. Barkatu, baina hori ispilu bat da. Jaimitoren alderenioa azterketa bat jartzen duela, eta Jaimito kopiatzen du. Jaimito, kopiatu duzu, eta zu inola dakizu, zure laguna laugarren galdera jarri durako ezekiela eta zu ni ere jarri duzulako.